idatzi duguna kontatuko dizuegu. Kaixo, gu Albert Lucia gara. Eta Bernedori buruz idatzi duguna kontatuko dizuegu. Bernedon 3 egun egon ginen. Gauza asko egin genitugun. Trufak egin genitugun, zientzia egin genuen eta golfera jolastu genuen. Oso ondo pasa genuen. Azkeneko egunean diskofesta egin genuen eta literetan egin genuen lu. Kaixo, gu Markel eta Joan geha. Gu urtebeteri buruz hitz egingo dizuegu. Lehen egunean Markel, Unai Mendez eta Damiren urtebetetzea izan zen, eta txikipar batean izan zen. Txikiparrean jolastu ginen pinponera, saskibaloia, futbolera, xerifko kartzelan, sartu ginen eta saskibaloia